Kaixo, ongi etorri Enpresarian Telebistaren elkarrizketa saiora, gaurkoan ordenagailuko pantaila utzi eta Danobat grupera etorri gara, eta hemen ditugu nire ondoan bertako bi ordezkari. Danobat grupeko kooperatibaz eta bertako euskara planaz jardungo duguen. Eta hemen ditut esan bezala, Idoia Bustindui, Danobat grupeko marketing arduraduna eta Eneritz Muguruza, Goimekeko finantza zuzendaria. Ongi etorri bioi. Esan dut ezta, Danobat grupen gaudela. Esan dut guztu hasteko zer egiten du Danobat grupek, zein da zuen dimentsioa eta zuen jarduera. Danobat Group fabrikazio aurreratuan eta makina errementan espezializatuta dagoen industria talde bada. Mondragon korporazioan parte gara, eta gure industria talde honetan Danobat, Soraluce, Goimek, Latz, zerbitzu orokorrak, eta ideko ikerketa eta garapen zentroa daude kooperatiba bezala. Gure taldeko enpresa nagusienek artezteko, torneatzeko, fresatzeko, mandrinatzeko eta fultio aritzeko makinak ekoizten dituzte, eta makina hoien helburu bezeroak hainbat sektoretakoak dira, trengintza sektorera zuzenduta gaude, automobilgintzara, aerospazialera, ekipo ondasunera, eta energia berriztagarrietara bereziki. Orduan, pixkat, gure bezero eta negozio mota ikusita, azken finean oso nazioartekotuta gauden industria talde bat gara, gure jardueratik 80%tik gora kanpora esportatzen dugu, baina aipatu behar da azkenean ezagutza, ekoizpena eta pertsonen portzentain handiena hemen Euskal Herrian kokatzen dela, 1.400 pertsona gara guztira, baina hortik ia 1.000 hemen Deba Baiaran bereziki kokatzen gara, Elgoibar, Itziar eta Bergara tartean. Hortxe kokatuta gauz hizkuntza aldetik baita importantea da, pertsonak non dauden jakitea. Eta zuen jarduera ikusita, ez dakit euskara arloan ze helburu daukazuen? Guretzat euskararekiko inplikazioa historikoki Danobat Grupen oso handia izan da, eta helburu nagusiena bat da, gure pertsonak nahi duten heinean euskeraz lan egitea, eta horretarako aukerak eskaintzea. Azkenengo plan estrategiko honetan esaterako gure lema euskaraz izango gara da, eta horrek baita oso ondo markatzen digu, gure bidea noruntza doan hizkuntza aldetikan eta euskara aldetikan. Argi dau kanpora saltzen dugula eta bezeroekiko harremana beste hizkuntza batzuetan izan behar dela, baina esan duten moduan azkenean pertsonen portzentai handiena hemen dago, eta hemengo pertsonei beraien ama hizkuntzan baita lan egiteko aukerak eskaintza guretzat estrategikoa da. Horrekin batera euskara plana jarraitu zuen abian, Danobat grupeko kooperatiba ezberdinetan, zein izan da zuen esperientzia eta... 23 urte daramatzago euskara bultzatzeko dinamikak sustatzen, hau oso positiboa izan da, eta adibidez 2020 urtean entzute prozesu bat abiatu gendun, gure langileen artean, eta hor, input ezberdinak jaso zitsugun langileen partetikan. Eta, esate zen, euskara plana ikusten debela dela beharrezkoa, eraginkorra dela, pauso asko eman diala, eta, era natural baten, euskaraz lan itxia lortu dela, eta ikusten da, kanpora begira erreferentziala gehala, eta langile askok harrotasuna sentitzen dute alde hortatik. Gero, Danobat Group mailan, kooperatiba bakoitzak bere euskara plana daka jarritza, martxan, eta bakoitzak bere erritmoan eta bere realitatera egokitzu da pixkat, baina dana plan estrategiko berdin baten menpe. Eta hortarako, euskara batzordiak taldetikan koordinatzen dira, eta jarraipen bat itxejako euskara batzorde bakoitza. Gero beste alde batetikan, adibidez, komunikazio kanal ezberdinak sortu dira, bi kanal ezberdin dazkago, alde batetikan euskara hutsezko kanala, hor adibidez gure langileen 80% komunikazio guztiak euskaraz jasotzen ditue,
eta beste alde batetikan dakagu elebitako kanala. Hor ja, euskera ez debenak menperatzen, kanal hortatikan jasotzen debe komunikazioa. Gero beste alde batetikan lortu dugu eure batzar orokorrak 80%etan euskera zitxia. Barne bilerak ere gero eta gehiago euskera zitxia. Kanpo harremanak hornitzaileekin ere euskeraz izatea harreman horrek. Eta gero, enpresa barruan ere sortu dira lan itxeko beste gune batzuk euskeraz ez, ariguneak eta arnasgune bezala identifikau dianak, talde osuak euskeraz lan itxeko bermatze hori ez. Eta horre gauzakin ditugu. Horrek batez ere igual barne mailan, ez? Esan duzu bezero gehienak kanpoan dituzuela, nazioarte mailan, hor euskerak zer zentzu dauka? Bai, guretzat euskarak zentzua daka, ez? Askotan eskusa bezala ikusten da, ez? Kanpora saltzen da nenean, komunikazioa beste hizkuntza baten izan behar dela, baina azkenean alor komertziala eta bezerokiko erlazio hori gure lan munduan atal bat bakarrik da, beste hainbat atal da, eta beste hainbat atal horietan euskera presente da, ez? Dano bat grupen. Guretzat adibidez, zentzua daka gure pertsonengan, ez? Azkenean, gure pertsonak baita beraien hizkuntzan lan egin izate horrek motivazioan baita eragina daka, lantaldean gustora sentitzea, beste implikazio edo eragin batzu baita badauzka, ez? Gero beste alde batetikan baita zentzua daka, ze bezeroa bakarrik ez dira komunikatzen garan tarrieta, ez? Azken finean hornitzaileek ate handi badao eta hoien portzentai oso altu bat, hemen Euskal Herrian baita kokatuta dauz, eta hoiekiko harremana baita euskeraz egin alda eta euskaraz egiteko bideak ipini ditugu, ez? Beste batetikan administrazio publikokin komunikazioa, Mondragon korporazioakin, gure kooperatiben artean baita komunikazioak eta esparruak, ez? Hor, hizkuntzak baita esparru ezberdina dauzkaz, bilerak, aktak, hainbat esparru daude eta hortan baita euskerak zentzua daka, ez? Eta gero ja igual azkenek pixkaturrunago ikusten dana, baina guretzat baita gure izaerakin zerikusi handia dakana da, azkenean gu kooperatiba gara nenean erantzunkizun soziala bebai hor presente dago, ez? Azken finean gure helburua gure negozioak aurrera egin enean, gure inguruan baita gizarte hobeago bat eta sanoago bat sustatzea da. Eta inguru edo aspektu horretan baita, erantzunkizun sozial horretan eta kontzeptu horren barruan euskal kultura sustatzea eta euskal hizkuntza sustatzea baita guretzat parte dira, ez? Orduan gure izaerakin baita bat datorren zerbait da eta naturala dan zerbait da euskara bultzatzea, ez? Orduan, zentzua badaka, ez? Askotan hori kanpora saltzea bai, baina beste esparru batzutan zentzua daka euskara guretzat, bai. Eta zue gainera euskara lantzeko orduan oso aurreratuta zaudete eta horregatik zaudete euskaragileak batzordean ere, ezta? Dano bat grupek parte hartzen dau. Euskaragileak batzordean azaldu guzu pixka bat orain ze lan hildo da dituzuen martxan eta... Bai, beira, aurten esaterako ez, euskaragileak ekimenean, helburuetako bat adibidez da, beste enpresa batzuetan baita guk ditugun euskera plan horiek, beste enpresa batzuetan baita martxan jartzea, ez? Azken finean, ikusten dugulako interesgarria dalako bai enpresentzat, ekarpena egiten duelako, eta baita euskerantzat baita, ez? Euskarak igual hezkuntza esparruan oso ohikoa da, administrazioan ohikoa da, eta enpresa munduan baita guretzat estrategikoa da. Orduan eskaragileen kasuan euskara planak beste enpresetan baita martxan jartzea, guretzat aurten martxan jarri dugun ekimen horietako bat da. Bai, eta gainera infografia bat egin duzu, ezta? Euskara planak pixka bat azalduz zertarako balio duen eta nola jarri martxan nondik az gaitezke zen onura ditu alde batetik euskara plan bat sartzeak eta ze pista emango zen dituzkete? Nik lau onura identifikauko nitxun. Alde batetik usten dut langilean gogo betetze maila handitzen da bala, euren hizkuntzan lan itxeko aukeria ematen da balako. Gero beste alde batetik uste ere enpresiarekiko atxikimendua ere handitzen laguntzen da balako, laguntzen duala
erakundiak esfortzu bat itzen dabalako ere, hizkuntza hori bermatu ahal izateko, ez? Gero usten dut ere, talentua kaptatzeko erabat izan daitekela ere, eta azkenik aipatuko nuke, azkenean euskera plana txertatzeko gaidan enpresa bat, kalitate prozesuak ere oso ondo bermauta eukibia ditu, ez? Eta horre, merkatuakiko posizionamenduan ere lagundu inaldigun zehozi izan aldala. Eta hor gero, etortze jataola burura galdera bat izan aldala, nola hasi gaitezke, ez? Euskera plan bat gure erakundian txertatzen, ez? Nik uste hor alde batetikan lehendabizi diagnostiko bat inbiako litzaketekeela euskera arloan enpresa hori ze mailatan dagoen ikusteko ere azkenean langileak nola ikusten duten euskeria eta ze implikazio hartu alde ben euskeriakiko. Eta behin dakasunean diagnostiko zehatz bat inda, akzioetan sartuko ginak, ez? Eta akzio horiek aurra eramateko gestio plan bat eukibiako genduke. Eta gero hor da, gestio plan horren jarraipena hain, eta beti ekintza zuzentzaile batzuk identifikatzen jutia, iman behaitxugun pausuak eraiko nenean emateko. Ondo, aholkuak bat emateke hartzen dituan. Zuen egoin euskara planak eta euskaren inguruan, ez dakite etorkizunera begira, ze erronka dituzuen? Erronken inguruan, 2020an esan duen bezala entzute prozesu bat ingendun, eta hor 3 erronka ezberdin atea zean, nik lau aipauko ditut, ez? Alde batetikan usten dut erabaki behar degula euskeria eta inglesa nola uztartu, ez? Pertsona askok ikusten dute lan harremanetarako bai edo bai inglesa beharko gendukela, eta beste alde batetikan beste batzuk ikusten dube bere osatasunean euskera sinaldala, ez? Orduan, usten dut bixak ondo uztartu behar diala, ze egisa da etorkizunean ikusten dut helduko dela momentu bat bixetan, bi hizkuntzatan lan ingo degula, ez? Eta bakoitzak uste bere lekua eukik biako da bala, eta funtzioen arabera erabaki biako da, zein edakan presentzia geixo eta zein gutxio. Gero beste kontu bat atea esan, euskera planaen erritmoan inguruan, ez? Batzun ustetan oso motel guaz, eta beste batzun ikuspegitikan oso azkar, ez? Orduan, nik usten dut hor balantza bat sortu beharko dugula bi ikuspegixen artean, ez? Euskera batzordien lema da azken finean, sokatik tiratzen egotia beti, ez? Baina etengabe, ez? Eta inorrez lagatzia atzera, ez? Danak proiektu berdinan barne egotia. Beste alde batetik oso importantia dela perfil anitzeko jendiare implikatzea euskara arloan, eta gero guk beste helburua dakau jende gaztia sartzen dana, horrek ere implikatzea euskara planetan, ez? Eta bizkat gure euskara batzordiako dinamikak eta bizkat egokitu jende berri honen lan egiteko eretara eta horre gauzetara. Gero, euskara kooperatibako organoetak eta euskara planean izan behar duan implikazioan inguruan ere lanketak itzen nahi geha. Hor, azken urteetan indeuna da euskara batzordiak indartu inditzugu eta eragile izango dian pertsonak aktibo dauden une horietan ze euskara planarekiko ze funtzio dituen identifikau inditzugu, ez? Gero orduan hor ikusten da organuek konpromiso ezberdinak hartzen dituela,
Eta horrek euskeria ematen diola oso babes instituzional handixa, ez? Eta organo hauen babesa ikusten da derrigorrezkoa dela, azkenean euskera plan arrakastatxua izan ahal izateko. Eta bestalde hola azkengo puntu bezala, erabilerana aipatuko nuke, ez? Azkenean da, euskera erabileran bitartez, euskera prestigioa ematen dio eta balioa ematen dio, ez? Eta azkenean oso garrantzitsua ikusten da, enpresetan euskera maila simboliko batetik baino haratago junbia gehala, eta sakondu inbia dela, ez? Euskera lan munduan era sakonago batetan erabili bia dela. Eta, esate genuen bezala, organuak euskeriakiko daken konpromisua oso importantia da, eta guk esateko daka azkeneko beti organuetatik egon dela babes zuzen bat euskeriakiko. Así que hor punto importante badakau. Esan duzu hori euskera iragokionez, ez dakit kooperatiben gainerako erronkekin nola uztartzen jan euskera? Guretzat euskera azken finean transversala da, ez? Alor guztietan dago eta hizkuntza guztiak bezala transversalidade baten ikusi behar dira, ez? Orduan, oin bertan adibidez, Mondragon Korporazioak esaterako bere politika sozioenpresarialean iraunkortasunaren barruan kokatzen dago euskara, ez? Gure kasuan oraindik ez dakigu, aztertu behar dugu eta erabakiko dugu pixkat non kokatu behar dan. Baina argi da ona da egon behar dela eta bere transversalidade horretan ikusi behar dugula, ez?